Aupa, Mikel! Aupa, Mikel! Kuadrilla, etorri hona! Arratxaldeon, bikote! Arratxaldeon, Mikel! Autobusa, lasai kontrolaba. Aizue, uaitz, ekain. Agurtzan eren, semeak zarete. Galdera zail batekin hasiko naiz. Nolakoa da ama? Nik uste hitza definitzen duena borrokalaria. Borrokalaria da? Borrokalaria. Eta zergatik esaten duzu hori ugaitz? Alde batetik lanagatik, Bai? borrokatzen duen guztiagatik lanagatik, familia aldetik ere, familia zaintzen eta borrokatzen duenagatik, eta batez ere horregatik. Ze ona, gustatuko zaio, kuidau, ez zara pelota egiten ari ez? Bai, gero paga mateko. Ekai, nolakoa da ama? Ni esan nuke alaia, denbora libren oso alaia, gero oso langilea. Zuk ezen pelota ere, Alaia, esango nuke baiet, oso langilea, eta gero besteekin denbora pasatzea gusten zaila eta borroka egiten dula amistadea eukitzeko, ez? Eta mantentzeko hori. Lagunen laguna da. Bai, hori da. Aizue, orain pixka bat gustatuko litzaidake bustitzea. Ni badakit irua nahi zaretela, Julen falta da. Beti bat izaten da horrela, el niño de mamá. Parra egiten duzue. Zein da zuen ustez el niño de mamá? Haiz esate zuen. Ekain, hiri begiratzen dik. A ber, izan daiteke, izan naiz orain azken urteotan bakarrik etxean, eta igual izan daiteke mimoa jaso ditu dela. Bai, nik uste okerrena erdikoa dela. Lehenengo semea beti da lehenengo semea orduan asko apreziatzen duzu. Julen da aurrena. Julen da lehenengoa. Gero, bigarren semea orduan ez da hain importantea, eta gero hirugarrena azkena da orduan mimatu egin behar da. Orduan erdikoa gelditzea beti limbo batean hor. Orduan zu geratu zera mimori gabe. Limbo horretan, horregatik atean nintzen etxetik kanpo hori. Etxetik kanpo joan zinen. Hau ez balitz etorri ez zen ezer gertatuko. Haze gaiztuak. Eta norbaitek, ez dakit ikasketekin edo, jarraitu barraldu zure amaren pausuak edo. Hori nik indet. Zukin alduzu gaitz. Erdikoan nintzen ez, eta gutxen maitatu orduan zerbaitin barrun maitatzeko goi. Ke buena, eta ze kasi duzu? Zine dokumentala. Eta zine dokumentala zure amak honetaz asko daki. Asko daki. Aholkure ematu eskatu aldiozu. Beti. Bera barrera zaiena, beti. Bai. Nik lagunei eta erakuste denean lan bat, guztiak, ze polita nola indezu hau. Amari erakutsi eta hau gaizkiago, hau beste hau hemen aldatzen behar duzu. Bai, Baina ez oso ondo. Ekain, zu egontzara hor beti etxean. El mimado esango dugu. Zer moduz amakin konbibentzia? Berez oso. Barra egiten duke jodido! Barra egiten du, Ekain! Festan ateratzeko eta horri bai izate ditugu arazoak. Baina bestela oso ondo. Hori bai gero, fregatzeko eta beti nago ni esklabu moduan, ze bakarra naiz ointxu bertan. Eta orduan beti pringo. Hori da behar dena. Maniak edo balditu? Esango nuke mania nagusina dela lana ez dakila uzten. Beti dagoela lanean pentsatzen eta nahiz eta denbora libre izan beti dagoela. Proiektu berriak pentsatzen edo lanagatik nerviosa, beti. Ametxetan ere dago. Ametxetan. Eta sonambula baldimada bere lanakin hariko da. Ordena gailu hartzen da gorrela idazten, sonambula. Horixe bakarra falta ze. Gaurkoa da, bla bla karkar nire ataleko denboraldiko azken programa. Eta gustatuko litzaidake guk erakustea zuen amari, nola pasa behar diren oporra, nola egon behar den oporretan, erakutsiko diogu? Erakutsiko diogu. Zaila da, gu askotan saiatuko da, baina erakutsiko diogu. Gaurko honetan ikasiko du. Aizu gaitz, zer esango zeinuke orain zure amari, gu hemen oporretan gaudela? Amari, zer esan? Bai. Esango nioke esertzea lasai horrela jarri behar dela. Gero arnastu behar dela oporretan zaudenean, lanean ez pentsatu eta disfrutatu ondartza. Oso ongi. Eta zuk Ekain? Etor daitela uda disfrutatzea familian ona ondartzera eta txapuzoi bat hartzea gurekin. Eta zer iduritzen zaizue, ongi bukatzeko txapuzoi bat hartzen badeu? Jo, earki! Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa. Todos con sombrero.